Edariak. Zer edan nahi duzu? Baso bat ur? Kafe bat? Lirandia jus bat? Sagar jus bat? Limonada bat? Menda bat eta granadina bat? Arno beltz bat? Arno gorri bat? Arno xuri bat? Garagarno bat? Garagarno beltz bat? Garagarno gorrasta bat? Garagarno orai bat? Garagarno xuri bat? Sagarno bat? Elkarrizketa tipi bat ostatuan. Egunon, ze edan nahi duzu? Garagarno bat, otoi. Egunon, zer edan nahi duzu? Baso bat ur, otoi. Zer edan nahi duzu?
Arno beltz bat, otoi. Lirandia dius bat, otoi. Limonada bat, otoi. Kafe bat, otoi. Ale, pixka bat zailago. Zer edan nahi duzu? Arno xuli bat eta arno beltz bat, otoi. Arno xuli bat, lirandia dius bat eta hiruragarno. Eta hirugaragarno, otoi. Hirugaragarno eta bitalo ardigasnarekin. Bibazuek! Ostirar arte!